Zer eskatuko zenuke, emantzipazio duin bat izan dezaten egungo gazteek? Alde batetik uste dut instituzioek egin beharko luketela etxebizitza parke publiko bat adibidez gazteentzako, benetan babestuta dagoen etxebizitza parke bat, eta beste alde batetik lana. Nik uste dut dana daukagula lan egiteko gogoa eta formakuntza. Alternatiba edo aterabidea beharritzak izen sistema bera aldatzea, ze dugun sistemak eramaten gaitu etxe bizitza eskubide izatetik negozio izetera pasten dela, eta hola mile sektoretan orden langile klasea geroz eta kaltetua okusten nahi de sektore guzietan, orduen etorkizuna bailaran bezala leku guzietan nahiko ilunkusten diet gaztei eta, bueno, helduei ere bai, denei. Espekulazio inmobiliariotik kanpo bizitzeko eredu berri bat izan daiteke hau, etxe bizitza komunitarioarena? Bai, nik uste baietz. Baina horretarako proiektuan sinistu behar da. Eta gazteak etorri behar dira, eta honengatik apustu egin behar dute. Eta sinetxi komunitatean bizitzea gauza ona dela, eta ahaztu individualizazioaz. Ondo dago, nire logela dukat, eta nire denbora dakat, eta denbora gehiena ematen dut bakarrik. Beharko litzateke egitura bat, eta estatuak berak eman beharko liguke, estatuak edo badugun administrazioak eman beharko liguke gazteoi, adibidez, asko gustatzen zait, badago kontzeptu bat, beste rele batzen abiltzen dena da, gazteen emantzipazioa sustatzeko, egiten zaie, solatarat bezala eman, lortu arte lanon bat dutenean, horretara bidatzen dituztenez, gero alditek gutxinaka itzuli dirua interesik gabe. Hora ebit sistema hon bada, hortarako zer behar dugu, ez sortzea paraiso turistikoak, oasi turistikoak Euskal Herrian, hori oso oztopo handi bada, ez turistifikazio masiboa, ez da posible egitea 40 hotel, monetak izan bat hotel, baina ez egitea etxebizitza sozialik, ez sortzea etxebizitzak. Horrek badu sistema oso bat bere atzean, ez hortara bideratzen duena, eta nik uste dut ez dela gure ardura baizik eta estrukturen, egituren ardura dela hori bermatzea guri, eta hortarako egon behar da sistema aldaketa bat. Baina horregatik burrukatu behar gara horretarako. Eta hortako da marpina plataforma horri buruzko informazio ematen dutenak, eta horrela ere informazio ere euki behar dugu, eta jakin behar dugu gure eskubiak entzuk diren eta dena. Eta zein da, eman bertzaion emantzipazioaren arazoari eman bertzaion erantzuna? Babes mekanismo kolektiboa garatu. Etxebizitza parke publikoaren edapena edo gehiago edatxearena irtenbide bat litzateke. Hau da, konponbide kolektibo bat. Eskubide bat baldin bada, eta eskubide basiko bat baldin bada, zergatik ez diogo emango konponbide kolektibo bat. Osasuna kolektiboa da. Hezkuntza kolektiboa dain batean. Etxe bizitza zergatik ezin dira izan kolektiboak. Eta azken urteetan etxe bizitza turistikotarako etxe bizitza horiek bebai erregulatu beharko liratezke bebai. Ze egin batean turismora bideraturiko etxe bizitza horiek erabili ahalko liratezke alokairurako. Asuntoa da, halako politika garatzeko 10 urte baino gehiago behar dira. Egin horretan, konpromesu politiko eta borondate politiko argi bat behar da alderdi eta sistema politikoaren osoaren edo hori parte hande baten aldetik.